Piragua, surfa eta padel surfa izango dira, Gernika Lumoko udaleko Kidrol Patronatuak eskainiko dituen ikastaroak uztailean eta abuztuan. Udako kirol ikastaro hauetarako izena emateko epea irekita dago jadanik. Guztira, 180 plaza eskaintzen dira. Umeei zein helduei zuzenduta. Izena ematea Santanape kiroldegian bertan egin daiteke. Goizeko 9:00 gaueko 9:00 bitartean asteburuetan eta goizeko 8:00 gaueko 10:00 astean zehar. Prezioak ikastaroaren araberakoak eta erabiltzaile abonatua izatearen araberakoak izango dira. Eta 50 euro eta 110 euro bitartean izango da ikastaro bakoitza. Informazio gehiago jaso nahi dutenek 946270045 telefonora hots egin dezakete.